behar izan zuen zerbait azaltzeko, zergaitik zuen galdetzeko gaitasuna azken batean, zergaitiaren zergaitia, sinestu ezinik zebilen, norbaitek nahi gabe begiak izterakoan, bidez ezagun baten amaieran zeola, berarekin, izan ametza. Betikotasunaren bila luze hori botoia ofen jarrita maitua dago. Ez zituen gaituzte begi honen pean, ona eta txarraren patroia inpozatuz, baina botoia ofen jarri bezain pronto, ez horik ez txarrik. Hilda jainkoa! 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 Galdera honen erantzuna nik ez dakit naiz eta pilo asmatzeko kapaza izan. Argi daukadana honako hau da, heriotzaren mamuarekin manipulatu gaituztela, eta manipulazioa gorrotatzen dut, horregaitik!